Nor edo zer da Feldenkrais? Lau aukera emango dizkizuet, eta ea asmatzen duzuen. Banijoa. A. Rommel Mariskalaren laguntzailea, Dieter Feldenkrais. B. Alemaniako edari alkolduna, Feldenkrais, Jägermeister antzekoa. C. Heziketa somatikoaren sistema bat, Feldenkrais sistema. D. Ikeako altzari baten izena, Feldenkrais apalak. Zer, baldakizu ezein dan, hortxe gelditu eta guantxe jakingo dugu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta zira, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo, Dena ongi. Bai. Hemen ibiligea Feldenkrais ez dakik zen Ikeako balda badan, o edari alkoldun bat, edo... Zer da zehazki, Feldenkrais? Bai, izena da zaiena. Ondo esan alde, Feldenkrais. Feldenkrais, Bai. Bale. Behintzat horrela oskatzen denik. Ados. Alemana da izena, baina berez da teknika bat. Gorputzarekin konektatzeko teknika bat. Horrela, laburtzeko asko. Ados. Eta mugimenduaren bitartez egiten dugun lan. Ze garrantzitsua eta ze beharrezkoa gaur egun, ez da? Bai, bai, bai. Ondo, ondo. Eta, zuze da, irakasle, praktikatzaile, bueno, eta irakasle ere bai honena, ez da? Bai, hori da. Hemen Donostin bertan? Bai, edo zein lotutan. Edo zein sumoitzesea erakustea. Bai, formakuntza Brasilen egin hon, eta bale. hemen bizi naiz, beraz bai, hemen egiten dut lan. Gehien bat. Oso ondo. Zukalden zemuz moldatzezea? Nire etxean ondo, Bai, zurean ez dakit. Hemen hobeto, bien artian ingo deu. Osea, que ikusiko zue. Ingo deuna da, gauza goxo bat, konpotatxo bat, hemen kurruskari bat, eta helatu bat ingo deu etxean iteko moukua. Bale? Eta aldi berian, ikusiko zue, konektatzen ikasiko dugu. Bueno, lagunak eta zira, garatuko izuet pausuz, nondik noebiliko gean, konpota hoiteko garaian, kurruskari hau eta helatua. Hemen ingo deuna da, konpota bat etxin itean bezala, gamonetan itean konpota horietako bat, ingo deuna zagarrak eta udarek zuritu, behin zurituta daudenean laukitxotan ingo deu, eta goxatzen jarriko deu lapiku batian, vainilla darrakin, limoian birrindurakin, azukre pixkatekin, kanela adarra ere bai, eta hemen dekau ardo zurila. Ardo zurila eta ur pixkate bai botako dugu laguntzeko, eta hori goxatzen utziko dugu, eta behin goxatuta da honean, ingo dugu ontziratu. Baina ontziotan baitare kurruskari bat jarriko dugu eta helatua. Kurruskaria izangoa, hor izozgailuan dazkat, zeatik handazkat, rollito primavera iteko oblea horiek, oble horiek erabiliko ditugu kurruskaria biteko. Eta nola ingo dugu, oblea txua jarriko dugu, estilla emango dugu, estilla eman da gero beste obleatxo bat jarriko dugu, eta hor gainean arrauntza guntatuko dugu, eta arrauntza gainean jarriko ditugu pinazik, pistatxok eta nakardok. Ingo ditugu pusketetan eta labian lehortuko ditugu. Eta hola dekeatuko dira kurruskari berezi batzuk. Hoi jarriko dugu konpotan gainean, baino helatu batekin ere bai. Helatu egiteko, dakau, esne gaina ere bai hotgailuan, esne gaina arrotuko dugu, semi montatu hautziko dugu, vainilla darran mamilla botako dugu, kabiarra, hor dakau esne kondentzatua, elkartuko deu, eta izozgailuan utziko deu. Gioia gortuta da honean, bola kateatzekoak inateako deuken eltxo bat, kopota gainean jarri, eta gaur egun ikusi eta hoxe daztaten gehatuko gea. Ados? Erra. Gozo salia zea, o kasi jaik egin mate jozu? Dena gustatzen. Bai, segun momentua. Bagea bi. Bueno, hemen txelana banatuko ditugu. Behitu, frutak hasiko gea zuritzen, konpota martxan jartzeko, bale? Hoi zure kontu, hau nire kontu, zuri gaioa berdezu edo labanekin moldatuko zea, hemen dakate bestela, Zuk esaten jazuna? Nik hau erabiltzen normali, hainbeste mamila ez galtzeko. Bai, holak hilo aurrezten da. A ber, batzuk labanakin oituta daude eta labanakin ondo ibiltzen diare bai, Bueno, eta lanian hasi gara, mingan jaia ematen hasi beharria, aldi berian, bai? Bale, a ber, koordinazio hori. Ekin lanai, errazingo deuta. Bueno, Feldenkrais esan dugu, ez da? Bai. Bale, Feldenkrais
iten desuna da, landu, baino irakatzi ere bai aldi berian, ez da? Bai, a ber, momentu honetan, klase kolektiboak ematen ditut, banakako saioak ere bai, bai presentzialki, bai online ere. Vale. Eta batez ere irakasten dute, eta gero nere praktika da noski. Vale, zurera ikustatzen zaizu aritzia, eta... Bai. Baino, zer da zehazki Feldenkrais? Da, esaten zuen metodo bada, ez da? Bai, metodo somatikoa. Estiramentuak eta gorputzakin, baina zer da zehazki juteko laguk? Bai, mugimendua erabiltzen du, Bai. gure burmuina irekitzeko eta hobeto konektatzeko. Vale. Erabiltzen ditu mugimendu ezberdinak, gure burmuina nolabait zurruntasunetik ateratzeko. Eta burmuina esaten dudanean da nerviosistema da, azkenean zure giharreak dana. Bai, burbuinak dana moitzeko azkenean, eta hori irikitzen badu, dana irikitzeko azkenean, ez da? Baina, bueno, berak beti esatezun, bera da... Bera, gauzau, pertsona bat, Feldenkrais da pertsona bat asmatuzuna da? Pertsona bat. Ez da edari bat, ez da balda bat, pertsona bat. Pertsona bat. Eta berak asmatuzun metodo bat da, ez da? Bai, bera ukranianoa zan, ez eta abitzen hau alemana. Vale. Eta berak asmatuzun, ja hilda dago. Vale, noiztik handator hau, noizkoa da metodo hau? Begira, hiltzan 84ean. Vale, oza, ez dala hain antzinako zerbait, ez da? Ez. Gainera, nik uste, orain da torrela pixkat onda. Honea, ez da oso ezaguna oraindik. Eta, hasi zan orduan Ukranian erabiltzen duten metodo gehien bat, edo? Ez, Ukraniatik ja Israelera juntzan, gero ja Parisera, bera zientzilaria zan. Vale. Tipoa da nahiko berezia. Berezia da, vale. Zientzilaria zan, gero ere arte martzialetan ibiltze zan, eta nik uste intzula pixkat mendebaldea eta ekialdea... Elkartu. Elkartu. Vale. Hori da, bueno, hola, pintzelada bat emateko, Eta, zira, zuzea aparte ere bai psikologoa zea, eta dantzaria ere bai, ez da? Bai. Eta, zein dezu, hau pixkat hori dana ustartzeko ere bai, edo... A ber, gauza da, nire ibilbidea lehenengo dantza, txikitatik, gero psikologia ikasi nun, eta gero psikiatriko batean ibili naiz lanean askotan. Beti pentsatuz nola gorputzarekin eta osasun mentalarekin nola landu, eta ez nun ezera aurkitzen. Eta azkenean, Feldenkraisek eman zidan zubi hori, dantza, gorputza, osasuna, mugimendua dana elkartzeko. Baina hori izan zen psikologia egin ondoren, eta... Eta nahi harrituten ere bai, izan dezu, zuk Brasilen ikasi zendula hau. Bai. Nolatan izan zen hori? Ni Bartzelonan bizi nintzen, eta formakuntza Feldenkraisekoa ja egin nahi nun. Zuk ezagutzen zen nun metodua ja, eta egin nahi zen nun. Ezagutu nun Bartzelonan. Eta ja egin nahi nun formakuntza, zer nik esaten nun, honek dauka, konexio hori. Baina ez neukan oporrak egiteko, eta, bueno, zaila zan. Denbori gabe, betiko arazuak, ez da? Eta, bueno, azkenian, Brasia junintzan bizitzea, dantzatzeko, zen nahi nun pixka bat psikiatrikotik atera, eta dantza pixka gehiago... Sakondu, bai. Orduan, Brasia junintzan, hasi nintzan talde batekin dantzatzen, klase batzuk ematen ere bai, eta lesionatu egin nintzan. Eta imaginatu, Brasia junintzan dantzatzera, eta lesionatzen nahi. Lesionatu, eta tak. Eta, karnaval. Hau da, aukera eta harrapatu zenun. Eta, hane bai orduan, Feldenkrais irakasleen bat opatu zenun, da han bertan ikasi zenun? Formakuntza da internazionala. Orduan bilatu nun, eta Brasilien ez neukan ikusita. Baina Argentinan sartu nintzen web horrian, eta behaiek irakartzen zuten Brasilen egongo zala, hurrengo urtean formakuntza tasan nun. La buena. Eta, bai. Eta Rio de Janeiro egin nun. Ona. 4 urte dia, formakuntza 4 urte dia. 4 urteko formakuntza bada? Bai. Osa, unibertsitatea gutia bezala? Ez, egiten ditugu moduloak. Bale. Hola, hilabete bat, gero beste hilabete bat. Urrengo urtean hilabete bat. Ez da une oro buru belarri 4 urte baizik eta... Bakizu zergatik? Zergatik, Zure burmuinak pixka bat asimilatu egin behar dulako, denbora behar dezu asimilatzeko.
Garatu zehazki zergatikan esan desun hori. Bai, Feldenkraisek proposatzen duena da ikasteko modu bat. Edo zer gauza ikasteko metodo bat. Vale. Orduan, kontutan hartzen du nola asimilatzen ditugun, ez? Ikasketak, ikasketa izan daiteke nola sukaldatu, nola mugitu, nola, edo zer gauza. Baratza nola landu edo instrumento bat jo. Eta horretarako behar dezu presente egon, entzun zeaizean egiten, elementu guztiak konstiente egin, eta denbora eman hori asimilatzeko. Garrantzitsua gaur egun hori dana bihar deula gaina, ez da? Gaudela hemen, bestiakin, han gaudenian telefonoakin, eta bestiak, eta hornek esatu... Anti-Feldenkrais da hori. Anti-Feldenkrais, katxiz la mar. Eta orduan bai, hornek esaten du, momentuan lekuan egon bihartzeala, ez da? Bai, hobetzeko, gero, bizitzak eskatze izkizu beste, ez? Beste goera batzu daude, egon behar dezun 1000 gauzatan. Baina zerbait hobetzeko, edo zer habilidade hobetzeko, behar dezu kontzientzia hori eta espazio hori asimilatzeko. Orduan batzutan, beak esatezun, ez da horren garrantzitsua zuk gauza gehiago egitea, gehiago uzkurtzea gorputza, indar gehiago egitea, eta kentzea mesede egiten ez dizun guztia. Eta horretarako afinatu behar dezu belarria pila bat, entzun behar dezu asko, jakituko zer sobratzen da. Momentu honetan, masaia zorra, inguru hori, igual tenso dakazu eta ez dezu nabaritzen. Ez dakigu zergatikan, gune hori hola dakaula, ez da? Bai, eta orduan, orain, momentu honetan, sentitzeko zure oina, zure arnasketa eta zure lepoa, zein behar dezu? Xildu pixkat, egon hor, volumena jetxi, eta hor, ateratzen da informazio hori. Oso garrantzitsua, bai, oso garrantzitsua eta oso beharrezkoa. Eta esaten dezuna, eskotan ez basea kontzentratzen, ez basea gelditzen hori ikustea, ez dezu ikusten, ez da? Ez dezu ikusten, igual pasatzezu bizitza osoa jakin gabe. Eta, ze gauza topatu dituzuzuk metodonen bitartez? Egatikan sartu zaizuan barroaino, esan dezu, beharrezkoa ikusi dezu. Ni dantzarian nintzen, bai. Eta esfortzu handiarekin egiten ditun gauza asko, eta batez ere eskatzen nion nere buruari gehiago, eta gehiago, eta gehiago inberdet, ez baldin badet ondo egiten, faltazait zerbait. Beti pentsatzen du, faltatzen zaigula zerbait. Eta honek proposatzen da, soberan dauzkazu. Ze ona. Eta horrek, irekitzean mundu bat, baina kristona. Eta prozesua da, ez daukagu sartuta hori, egin behar dugula gehiago, eta gehiago, eta gehiago. Gaizki baldu, indin behar deu, eta indin behar deu, eta lortuko deu, baina askotan, bai, esatezuna, gelditu inbiar gea, arna sartu behar deu, eta jakin zedak haun soberan, ondo nahi deunin hori, denbo hartzeko horrentzako, edo... Eta askoz, ez egit, plazerra handiagokin egiten dituzu gauzak, ez daukazu zarata hori edo tensio hori. Lehen ikasiko batzen duen, ez zinean lesionatuko igual, Brasilen? Seguro, eski, bueno, seguro. Seguro. Zer lesio izan zen duen? Bai, izan un lumbarretan, eta ziatika, neukan, lesioa vertebretan, eta hor kriston mina sentitzen nuen, oso tensa sentitzen nintzen, eta gonitzen urte bete horrela. Eta formakuntza hasi nuenean, hasi zandan aldatzen, eta ja, bigarren moduloako, ja, perfecto. Ze ona. Izan zen, esperientzia potentean eretzako, ez? Eta ez izan, indartu behar dezulako, hau, edo bestea, ez dezu erikiten... Ariketakin, da beti estiramentuak, da beti iztakizet, ez? Bai, gauza gehiago baizik, eta entzun gehiago, eta jakingo ez ze behar dezun. Zer uti behar izan zen una parte? Bani joa gakoa, horra ber, zuk zertzen duen horreta esan zen nula, jope, hau soberan dakat, o beste hau soberan dakat, o ez dakit, zer konturatu zinean? Soberan, tensioa, espetatiba, zer gehiago, bai, kompulsibidade hori ez, egin iritsi behar, eta tensio emozional hori ere. Eta aurkitzen duzu, bake bat, errestasun batean.
ez diate kontatu hau. Posible zala, eta begira, beti jartzen dut, adibide hau, nik entrenatzen nun, egiten nun formakuntza Rio de Janeiro, baina beste hiri batean bizi nintzen, eta han konpainia batean egon, entrenatzen nun egunero, pila bat, eta juten nintzenean Feldenkrais egitera Rio de Janeirora, han beti pentsatzen nun, seguro, ezingo dudala gero dantzatu ondo, egongo naiz entrenatu gabe, justo kontrakoa. Osea, neon oso koordinatua, oso... Ze ona. Bai. Ni hori betu, behi hori pixka gertatu zaiten bai, azkenean, ni belaunare operatu intzien, eta azkenean bai hon nintzen, ia urte bete, surfingin gabe, pelota jolastu gabe, eta zuk pentsatzen dezu, igualena iztente jarriko mendin tabla gainean, eta azkenean, gauzak uste dituzu, eta gero lasaiago hartzen dituzu, eta beste erabatea ite dituzu, presio gabe, zea gabe, eta azkenean... Ondo arnastuz, sentituz... Zio beto ni joa, eta ez detin surf urte guztian. Bai, espazioa, atxedena. Ze gure, eman behar diogu espazioa... Baina, goxatu iten un gehiago, lasaiago juten izan igual uretara. Eta ez espektatiba horrekin, gaur hartu berritu, ez dakizen bat olatu, ez dakizen bat ordu ez jun, lasai, surfeatu, bueltatu, eta zintzen gehiago goxatzen surfataz. Espazio hori, pixkat, gure inteligentzia instintibo horiek loratzeko, ze dauzkago dana estalita. Eta hola, erakuste dugu eskolan da estaltzen, eta lehiatzen, eta azkenian beste erabate ikusi gara bizita, lasai bizitzeko, ez da? Bai, eta osasun munduan ere, bai. Egin behar dezua, eta goizean, eta atxaldean, eta beste gauza pila bat egin behar dituzu ondo egoteko. Eta ez dezu ezer ondo egiten azkenian. Eta zu behiratu katu bat. Dago lasai, eta... Nik hori zaten, lehoiak ebai, lehoiak egunian ordu erditeu korrika, ordu laurden, azkarra rapatzen bau, gehoia, 23 ordu hola, lasai. Orduan, desafio bada, kentzea, sinismen hauek, desafio bada. Bueno, lagunak, hemen txe, indeuna da, lehendabiziko urratza eman, eta konpota martxan jarri. Guain, xirak iten dunean zagarra zuritu, moztuko ni derrepente eta barruan zate, ondo goaz, oso ondo goaz. Xira, nondik dator zure izena? Zuko errazea, ez da? Baina Andromedatik nator. Bai? Nere gurasoa jarri ziaten izen hori, Andromedako konstelazioko izar nagusiaren izena da. Basekien zertzetorren zuen gurasoak, basekien. Ondo. Bueno, emana zu hori, laukitxotan ningoet, esan dakua, bertara botakoet, eta jungo gea lehendabiziko erreportaia ikustea. Ados? Bale, oso ondo. Zehazki jungo gea, Coffee Shop Milenara, eta ikusiko zuen. Gaurkoan indigoe, zerbait gozua eta goxua. Oazen ikastea, eta segituen gaude bueltan. Kaixo! Gu, Alex Maria eta Aizea gara, eta gaurkoan Donostiara etorri zarete Coffee Shop Milena ezagutzera. Etor zaitezte gurekin proiektua ikustera. Coffee Shop Milena aurtengo otsaiak batean ireki zuten, eta proiektu honen atzean Maria eta Alex daude. Proiektu hau alde batetikan beraien ametsa zelako sortu zen, eta bestalde bere alabari etorkizun hobea eraman ahal izateko. Eta hortik dator kafetegiaren izena, beraien alabak Milena izena duelako. Kafetegia Donostiako erdialdean dago, Urdaneta kaleko 3 zenbakian. Artzain Ona katedraletikan oso gertu. Eta lokal honetan, orain dela urte bat arte, Lagun Librunden da mitikoa zegoen. Coffee Shop Milenan aukera asko dauzkate, bai jateko baita edateko ere. Janariaren aldetik, nazioarteko tarta eta gozo ezberdin asko dituzte, baita aukera gaziak ere. Bestalde, edateko kafe mota ezberdinak dituzte, 13 zapore ezberdinetako matxateak eta paperinoko helatuak. Hala ere, beti nazioarteko tendentziak ekartzen saiatzen dira. 20 kafe errezeta baino gehiago dituzte, eta hauen artean beraiek sortutako batzuk daude. Adibidez, kokozko kafea. Eta horrez gain, etxera eramateko tartak enkargatu ditzazkezue. Bueno, eta orain, beraien proiektua ezagutu ondoren, goazen sukaldera, errezeta berezi bat egitera. Hemen gaude Mariarekin, sukaldean, eta gaurkoan Pablo bat tarta egingo dugu.
Pablo Batarta ezagutzen da Euskal Herri mailan, baino ez da oso ezaguna. Beraz, gaurkoan proposamen berezi bat dakagu. Pablo Batarta egiten hasteko, katilu batean arrautz zuringoak, arto almidoia eta limoi txorrota bat jarriko dugu. Dena nahasten hasiko gara eta aparra ateratzen hasten denean azukrea botako dugu. Eta nahasten jarraituta merengea lortuko dugu. Errezeta honen jatorria eztabaidan dago, baino seguru badakigu Ozeaniatikan datorrela, Australia edo Zelanda berritikan. Honen izenak Ana Pavlova ballet dantzari errusiarrari egiten diola ore. 20ko hamarkadan herrialde hauetan egon zelako bira egiten. Errezeta sortu zen denboraldian. Behin merengea egina dugunean, molde batean jarriko dugu ballet dantzari baten tutuaren forma emanez, eta labean sartuko dugu ordu batez 120 gradutan. Pablo Batarta Coffee Shop Milenan bere hasieratikan egiten dute, eta oso arrakastatsua izaten da. Eta behin baino gehiotan enkarguz egiten dute. Baina normalean astebururo eskaintzen dute kafetegira etortzen dinerentzako. Merengea labean dugun bitartean, tarta betetzeko erabiliko dugun krema egiten hasiko gara. Horretarako, mascarpone gazta, montatzeko esnegaina eta azukre hautsa nastuko ditugu. Behin gure merengea labetikan ateratakoan, hozten utziko dugu eta hotza dagoenean betetzen eta dekoratzen hasiko gara. Betetzeko mascarpone krema kapa bat jarriko dugu, gero frutu gorriak, berriro mascarpone krema kapa bat eta azkenik bukatzeko frutu gorriak ere. Eta listo, gure Pablo Batarta jateko prest dago. Bueno, Joseba, hemen dakazue gure gaurko proposamena, Pablo Batarta. Espero dugu zuen gustokoa izatea eta dastatu nahi baduzue, hemen dakazue Coffee Shop Milenan Donostian. Agur! Hau pairukote eta gora tarta hori, Pablo Batarta, Ze simple, baino eharraldi berian, ez da? Merengue harba lehortuta, gero krema harba gaztana, eta frutu goxo batzuk. Egia esan, itxura eharra eta dastatzeko gogoak ingelditu geha. Bezarka da hundi bat eta gu gurian jarraituko dugu. Betu hemen konpotatxua martxan dakau. Hau junbergean moitzen lasai, Gehiagin indarrik eman gabe, bestela zagarrak eta udarek eta dana birrindu iten dia. Hau, ezin bedi joa, lasai. Vale, eta ingo deuna da, kurruskaria martxan jarri, eta helatua ere bai aldi berian. Vale, ingo etena da hemen, berdetena da, ostotxuak, vale, esan deuna, rollito primavera hori egiteko oblea batzu dira, eta hauek errez lortzen dira edo non. Betu, nazu ni hau iten jungo naiz eta zu hori arrotzen jungo zea? Betu, hemen goizut bol bat, bai. Betu, hemen bertan ningo dugu. Hemen bertan ningo dugu, eta gero hemen bertan botako dugu, eta hola horri soztuko dugu. Hemen goizutena da, hemen. Barillatxua, botako zu esnegaina bertara, eta arrotu ingo dugu, bale? Moitzen ez da arrotzen. Aizia sartu behar zaio, bale? Tiki, lasai jun. Normalian batidorak egiten. Bai, bueno, gaur, indar pixkat ingo du, no? Pekatu ingo dugu. Lasai. Bueno, gero, ez bada ondo arrotzen, emango jo batidorak. Baina ba, hausrena, denbora dakauta lasai gabetzan, ni uste ondo geldituko dara. Hori bai, dana? Bai, dena bota, pixatuta dago. Ez dugu gehiegi arrotu behar, bale? Pixka semimontatua gorputza dakanean, ja, botako dugu gainontzekoa gaina, bale? Eta esan dizuten abitu, Aizia sartu berzaio barru, burbuilita gatea. Oida, espazioa behar du, gure burbuina bezala. Oso ondo. Jo esan dugu baita dantza presentzia. Hori da teknika bat zuka esmatutakoa, ez da? Zer da zehazki dantza presentzia? Ba, pixka bat, Feldenkrais oinarri modun hartuta, dala ikerketa hau mugimenduarena, mugimendu konstientearena, frogatzea mugimenduak, experimentatzea, konstiente eta presente egotea mugimendua. Hori eraman dut dantzara. Zeni, dantza garaikidean ibili naiz bizitza osoan, eta pixka dantza garaikideko elementuak dauzka, eta Feldenkraiseko, proposamena ekartzen dut, oinarri modun, eta handikan abiatzen gera dantzatzea. Osa ez da dantza bat, nun formak daukan
garrantzirik handiena. Baizik eta barneko sentsazioa. Flow, esateana, flow. El flow. Eta pixkat hori, sentitzea barneko espazio hori, koherentzia, arnasketa, erlazioak, harremanak nire barruan, ez? Igual jolastu dezakegu nola artikulazioak mugitzen dian beraien artean, ez? Igual egon gaitezke belauna eta aldakaren arteko harreman horretan. Gero, goaz... Baina zukit dituzun kurba egiteko, nik igual pixkat azeite oliba pixkat, eman berdeten mendigan, Baina azeite hori... Baina bokoitza berian, ez da? Juten geha lantzen. Dana juten geha lantzen. Zu gero hori egiteko. Beitu, Sira, etorri zan honea, dantzari bat, izton txapel politak ite zituen nola gainea, sombrero egite zituen behar. Eta behar dantza irakasle zan. Eta esan zun, lagazula dantza irakasle izatia, segatik anjute zan igualeko eskoleta eta lekuta, eta beti, esate zioen, koreografia bat ikasi, ez dakizein, eta beha etzala bate identifikatua sentitzen. Gaur egun emateu dantza bat, behitu koreografia, eta danok berdin egin berdu, ez dakize. Eta behak esatezun dantza dela, gorputzak ateatzeuna, ez da? Osea, gero bai alda zuzendu, perfekzionatu, landu, zu esaten duzun bezala, olillo eman da aldakako beto moitzeko. Zuzenketarena, itzingo dugu, nahi ba ez zu pixkat. Bakoitza ez dago zuzenketa ikan, ose? Zuzenketa barrutik eta naturalki ateratzen da, ematen baldin badiozu aukera gorputzari. Baina eman behar diozu aukera hori. Eta aukera hori ematearen zientzia, Feldenkrais da, adibide, nere metodoan, bale? Baina bai, ez duk esaten zuna, igual koreografia bat izan daiteke super gozagarria, baina zure gorputzean baldin bat zaude presente, bestela, zaude robot bat bestela. Baina azkenian, 10 baldin bada eta dano berdin egiten, baten bat ez dago presente. Ez dakit nola esan, Edo ez baldin makazu zure momentua dantzatzeko eta sentitzeko zure gorputza, gero koreografia ingo dezu beste modu batean. Flow gabe. Flow gabe. Eta, adibet, dantza presentziako sesioak nola dira? Nola burutze dituzue? Aztengean normalean, Feldenkrais saio batekin. Dala, adibidez, saio oso ezberdinak egon daitezke. Igual, bizkarrezurrarekin hasiko gea, normalean etzan da azten gea, esaten izuna volumenarena, jeistearena. Gaudenean etzan da, giharrek daude, tono bajuagoa batetan, eta orduan entzun ditzazkegu beste tentsio batzuk. Eta hor, juten geha, birrintzen, bizkat horputza. Eta lantzen dugu hori, bizkarrezurra, edo torsioak, edo dena delakoa. Eta gero horrekin, goaz, vertikalera, igual jolasten dugu pixka lurrean ere bai, dantzarekin, eta ja vertikalean, azten geha, eriketak egiten gure gorputza esnatzeko harremanak gure ezurduran, sentitzea pixua eta nola pixua leku guztietara doan, nola koordinatu. Ariketa ezberdinak egiten ditut, pertsonak presente ego... Hori ja, sartzeko taldian edo edoteko presente hor bertan, ez da? Eta kanpoko gauzak kanpoan usteko. Bai, eta daude gozatzen bere gorputzetaz. Ez da neri begiratzen edo imitatzen, baizik eta sentitzena, eta honekin nola da, eta tensio gutxiageroekin, orduan, pertsona sentitzen dantzatu dez benetan, eta egon naiz nerekin, ez? Zenba denbora tartatzen momentu hori zu jarri arte, eta gero elkarrekin noiz aztezeatea lanian hor? Igual ordu bete, egoten naiz, normalean tailerrak ematen ditut, eta, baina, igual klase motza ematen baldin bada ez, baina 4 orduko tailer batean, ordu bete da Feldenkrais. Eta gero ja, abiatzen geha, espaziora, pixka bat. Eta beste gorputzekin ere lan egiten dugu, ez dakit kontakt dantza improvisazioa ezagutzen duzu, da gehiago pixua elkarbanatzea, eta horrelako jokuak egite ditugu ere bai. Eta 4 orduko iraupena daka, Bai, baina eskantzatzen dugu, jaten dugu ere. Ona, garrantzitsua. Hor deitu, momentu hortan deitu nahi ez. Bai, baina oso lasaia da, 4 ordu pasatzen dira azkar. Bai, ez da?
Jope, ze ona. Eta, azkenian igual horregatik bai jendiak dantzari joa, ordu bete, korrika iristegea, kotxian aparkatu area, jungero bat, eta azkenian ez dezu goxatzen esan deuna leno, ez da? Bai, juntzearea, koreografia hori kasi ezu, hobetu ezu pixkat, baina zoaz etxea berri dutxa bat hartzea, azkarra faria prestatzea, eta iten deu, korrika eta presa gaia dena, ez da? Total. Nik hartu dut funtzio hori. Pertsona bat iristen da nire espazioa eta espazioa ematen dio. Denbora. Iristeko, bere tensioak hor usteko. Eski denbora behar da. Eta ez daukagu denborarik. Ez beti esaten dugu hori. Baina benetan, denbora, espazioa eta atxedena, da atxeden konstientea, egotea entzuten zure gorputza, osea da, oso mesedegarria. Eta zure gorputza esnatzen da, eta harina sentitzen duzu, eta inteligentea sentitzen duzu gorputza. Oso posik jongo zehazu gaur egungo mugikorrakin, eta gauza guztiekin, ez da? Beti gure lekutik kanpo eramaten gaituela, ez da? Gero eta gehiago, niretzako da... Eta gero esaten duena, ze garrantzitsua da, afaldu eta gero, ja telefono utzi, eta gero lasai egon, gero lokartu, esnatu, ez telefonon alarmakin, eta ja telefono ikusten dut, azkenean ez gaude ez loiten gaudenia, ez gaude ez da loiten. Afaldu eta gero eta familia nion berren lasaiola tertulia txiki bat euki berren, bakoitza bere telefonokin. Gero, hori, nik hori ikusten dut, hori, azkenean, gaur egune bai, arrantza gotezea eta arrantzan zaude itxasontzian, eta brin, bran, zertan nahi geha. Noa behira gabiltza. Eta gorputzak ekartza zaitu. Osa, zu berba nima zu zerbait sentitu zure gorputzea momentu honetan, masketa edo pixua edo... Orainean egon behar duzu, ezin duzu imaginatu, da orain. Orduan gorputzak ekartzen zaitu orainea. Gaur egun ikuste dela gure salvazio. Aldan neurrian lortu inbiara, eta ez ba ez lortzen, joan behar da, profesionalen gana eta goxatu eta gure barrua gatea eta... Claro, eski patroi... Askotan behar dugu profesionalen laguntza, eta... Hombre, gauza bat esatea, baina nola erlajatzen, ze jendeak ez daki erlajatzen. Eta ez daki erlajatzen diskriminazioarekin, hau erlajatu hau ez, autonikoa utzi, eta hau ez da egiten konstienteki. Preparatzen duzu gorputza, berak egiteko. Eta pixka da yoga bezala, yogakin zer ikusia daka honek? Espirituala da hor ere bai? Behintzat, jatorrian, Feldenkrais ez da bat ere mistikoa, zientzilaria zen, bai zeukala ikuspuntu bat oso irekia, baina ez dauka hizkuntz hori. Ez dauka... Da, espiritualismo hori edo... Hizkuntz hori ez, baina bere ulertzeko modua bazan, niretzako. Baina berak ez dugu horrela hitz egiten. Zemos dakau hau? Bueno. Aida gorputza egiten, aida. Eurra eman. Guk hau egiten dugu, bete horren asko muturrakin. Nekatze zenian, ukonduakin. Eta gero ja, sorbaldakin. Ondo, bai joa. Hemen imiarretena da nik ere bai arrautza eman. Bueno, ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gaz. Hemen deitzin nahi geha. Beitu konpotatxuak ere bai hasi itxura hartzen nahi dan. Vale. Ingo deuna da. Hemen jarraitzeko hoi dena moitzen. Ingo izuten daia, badakizu zer dan bainian kabiarra. Barruan dagoena? Bai. Nola pepita txiki pila badazkan, kabiarra ditzen da, bertako mamilla. Eta hemen, iten deuna da iriki, labana beraka jartzen deu, horrela iten deu, eta hau dia kabiarra bitu, Hola hartzen deu, ikusten dizu pinporta txiki hau denak, bainilla eskolatuan topatzen dianak, hau sartuko ditugu horrea. Txartu, nahastu dena, beste aldekoak ere bai, eta behin bainillai hau indio zuenian, ez bota bainilla hau, Kabiarra kendu dio, baina hone baitu esentzia dakan, joan dikan, Kistona. Honekin, aldeuin natiliaz batzuk, krema pastelera bat, edo baitu hemen konpotai botatzeko, gauza askoko, gaur biak erabiltzearen, baina halko nun, honei bota mamilla eta horrea bota adarra. Botako dugu honea, jarraitu meneito bat ematen, eta jungo gea Amaia Eliasena. Amaiakin beti ikasten gaude, gaur dator sukaldeko testurak eta gauza berezikin eta atea hondik eta guazen ikastea. Guantxe gaude huelta.
Eguardion Joseba, Amaia naiz, Amaia estudiotiken, eta gaurko hontan gaude Donostin Bazia sukaldeaken, da ikusiko deu nola teknologixe bakarriken elektrogaiutan ez dan aldatzen. Teknologixe baitare sukaldeko materialetan aldatzean. Dakiozten bezala, Amaia estudion lan haite deu interiorismo emozionalakin. Eta horretxeatiken ezkea bakarriken fijatzen estetika baten, kolorietan o ze material jartiteun bakarriken. Baitaren fijatzega, horiek ze testura dauke ben, eta gero zer restasun dauke duen irikitzeko, ati harine dan, ez dan, nola iztean kajoi bakoitze, gauze asko ikustiteu. Horretxeatiken oso importanti da behitzie, ze tendentzia bezen merkatuen ez bakarriken estetikoki, baitare teknologia aldetiken. Batetiken dauke deu D-amabixe. Zer da hau? Hau da, aluminiozko ate bat dauke barrue forma albeolar honekin. Ze lortze honekin ate oso fine eta harineiki. Honek azkein ez dauke ixe pixoik. Horrei esker ze lortu lehike dugu? Batetiken ate oso zabalak eikie. Honek ematigun aukeri da, oinarte, frigorifiko integraletan beti izatea txikixo dizela, almazenamentu gutxi dukoela eta bakarreken alturan irabazi alkenun. Kasu hontan, 75ko frigorifiko integrale baten atie egin izen dugu. Fijatze bat imazeate, dauke dugu hemen frigorifikue, eta atie da alako fine, lortu lehike dula askoz kapazide gehi eukitzie sukaldeko almazenamentu. Beste aukera bat ematiuna da, oso altura haundixek eitea. Eta hemen, iskuta dugu, office moruko zati bat, hemen barrun dauzkegu lavadorak eta trasteanak sartzeko tokixe, eta ikustuzten bezala, ati da oso fine eta altue. Eta dana da, barruen dauken aluminiozko ate honeatiken. Teknologiz berrixetan, beste ate bat aipauko nukena izango litzeke ate hau. Ate honek azkenin daukena da, barrutiken aluminiozko estrukture bat. Honekin lortze duna da, aurretiken materialak pixotzu jarritare, atiek ez hartzi alako pixoiken. Eta inleikite duna da, ate oso berezisek. Adibidez, inleikego nuke, entzimera portzelaniko alimauke deu, jarri alko nuke. Atie, entzimera portzelanikoen akabera berdinien. O, einalko genituzke atiek baitare, kristalezkuek, kristal templatuekin, atiek inalko gintuzke, o egurrezkueke bai, hemen beste aukera daukula, gero, egurre jarrita aurretiken, o, adibidez, oso beresi izango litzekena, hemen daukedeun ate hau. Ate hau atzenin da karbonozkue, eta ematio estetika oso industriala. Eta nahi badin badeu, zerbait tendentzikue jartzie eta pixkete ezberdine, ate hau adibidez oso egokxe izango litzeke. Zaten dauke bukaera hori, azeruen imitazio horrekin, eta emango duke, sukaldi itxura ezberdin bat. Esan daun bezala, aluminiozko atikin portzelanikoa jarritz baldin masou aurretiken atina algo nuke entzimerako berdinekin. Baina portzelanikoe finen eukileike dugu. En cambio, entzimera hau da naturala eta naturalak bere grosori eukitzeu da ezin dagoen finen. Baina, dago aukeri baitare, ate behori bihurtzie sukaldeko ate. Bere grosorikin eta entzimera natural batekin indako. Eta teknologizetan dauko dugu material ezberdinatiken hitzekin bukatzeko, atietan baitare lortu lehike dugu. Hemen entzimeran ikuste dugu azero inoziablezko bukaera hau, baino sukaldeko atietan. Era horta emango dugu toke industrialoko bat, eta sukalde profesionalen itxura hori eman lehiki dugu, eta oso tendentzin dagoen azero inoziablezko atiera bilez. Eta baitare bestetiken, egongo litzeke hau, laminatu da, baino bai daukela testura oso berezixe, eta egiteu olako metalizau efekto bat bezala, eta eman lehikio sukaldi baitare olako itxura berezi bat, eta laminatu izen arrene, dauken, hemen ez dakite antzen bat eusten ondo, baina dauken rugozio honek takture ere bai, oso ikutzezunin oso berezizia. Eta hauekin pixkat izango ziren ikusi eukile egiteu material ezberdinek. Ikustozten bezala, sukaldien teknologizek aurrea asko indut, egin lehikiteu ate oso altuek, zabalak, o materialen imitazio o materialen erabilera ezberdinek eukile egiteu. Espero dut gaurkoen pilo bat ikisi ez dela barne diseinu buruz, eta horrena berriz hemen izango gexo kontatzeko. Eskerrik asko! Aupa, Amaia, Elias, gora bastida sukaldeak eta mil esker enmandako aholkuengatik eta bagizue zehose txukundu nahi deunien hemen Amaia zurekin kontaktatuko deula. Bueno, gurean jarraitzeko, behitu konpotatxua, ja hemen zeitxura hartzen nahi dan,
Itxura eharra da gaonegia, hola xe jartzeko. Guain gio behin goi duguna da, limoian azalak endu, bainillak eta kanela darrak enduko deu, eta beste pixkat utziko deu. Nik hemen inbertetena da, arrautza eman, frutuak bota, mostu eta lehortzea labea. Eta zukin behar dezu, hemen, bota esne kondentzatua. Hemen? Bai, ja, krematzeko guztiz, eta hori izostea sartuko deu. Dena. Ba, erdila bota nahazu. Gozo salia zea edo ez hainbeste? Ez hainbeste, gustatzen goza, baina ez. Ba, bota erdila, eta nahaztu, suabe, eta ingo deuna da, esan bezala, hozgailuan sartu, ja, gogortzea. Vale. Bueno, zira, eta adibidez, zuk, leku fizikoa badakazu hau dena lantzen desuna, edo nondik noe biltzen zea. Esan dezu leno, bai iten dezula internet bidez, ezta, online? Bai, hori da. Nire lokala hemen Donostian, espazioa, Igara auzoan. Gero online ematen ditut klaseak eta plataforma badaukat klaseekin, grabazioekin. Sirabadiola.com. Sira Badiola. Sira nola idazten da? Sira bezala, Sira bajatzen duna? S-I-R-A-H. Txantxabatita errentzan, Sira. S-I... R-A-H. R-A-H-ekin bukatzea, Sira, bale, H hori ez dago oskatzen, ez da? Nahi baizu, bai. Baina nola ez dena oskatzen beti kezka eskartzen zain un jarri H hori. Bale, eta orduan dakazu horrez paseioan, eta bertara juteko ez dakit, dantza jakin behar da, zoze jakin behar da, edo norka aldu jun bertara. Ere egiten dugu Feldenkrais puro bezala, ez? Eta gero dantza saioak gogo auki behar dezu, proposamenarekin jolasteko, baino ez dezu, esperientzia berezirik auki behar. Eta zer motatako jende jute zizu? Jende heldua, jende gaztia, danetik juten da bertara? Jende heldua juten da normalean. Gehienak helduak dira? Bai. Eta klasek zer dazkazu, arratzaldetan, goizetan, goizte arratzalde? Depende. Baina dantza batez ere tailerretan eta asteburtan ematen ditut. Eta erretiroak ere ematen ditut kanpoan. Erretiroak noa jute zeate, kanpora? Ba, askotan Arbizura jute naiz. Arbizura, bale. Eta bertako parajetan orduan, ez da? Valentziara, batutan Brasilen nagoenean, baina hor ja beste publiko bada. Ondo. Ze, ona. Bueno, badakizue, burua iriki nahi batzue, eta gauza gehiago lortu, gauza batzuk alde batea utzi behar diala. Nik hori ulertu dut, ez da? Bai. Motxian ulertzearen, ez da? Laburtuz, bai. Laburtuz, asko laburtu, izan duen bezala zeatikan azkenian, gauza asko dazkare, bai, ez da? Bai. Bueno, hori ze? Zemuz, zakit. Zondo, ditut astatuko deu, nazu bitu nik horrelengoet. Zino beda, ingo deuna da behitu. Hola jarri dena bera juteko. Eta dena behian da hola. Emango eska golpetxo batzuk. Eta hau, izozgailuan sartuko dugu. Vale, izozgailuan sartuko dut. Horrela, Vale, eta hori izozten dandian, ja, helatu bat iteko. Mus bat indeu, eta mus horrekin gero helatu bateako dugu. Hemen behitu kurruskarik, ja, ere bai prest dazkau. Sartuko ditugu labian. Vale. Eta hemen gelditzen naiz nik, bainatxua ateatzen, aterako dugu ere bai hemen adarra kanelana, eta topatu behar ditut limoian azalak. Eta segituan gaude bueltan, hoi kurruskari ongoa, helatua izoztuta, eta konpotxa bere puntuan, baia platera aratzeko. Guantxarte. Ai, amase usainak dauden, konpota. Gabonak etortez eskit burura, Nire amatxo beti teu konpota eharra gabonetan, eta egia esan, frutu lehorrak sartizkio getxo ere bai, Nahet esan mas paxak eta olakoak sartizkio gaur, udare eta zagarrakin. Vale, hoi listo, vale. Hemen jarretena da ura berotzen, helatua ateatzeko garaian, ur beruakin asko sobeto ateatzen dalako. Hemen daka ure baia. Beitu, gure helatua, gogortuta, eta ingo deuna da, hau hemen jarri, ur berua. Beitu, horrea bota berren, ez dit bota beharrikan. Ingotena da, hemen di pasa, horrela xe, eta hau berotuta, errez txerrez balatzeu. Bestela ez dondo txerrez balatzeu. Eta ikusi zuen bezala horrek, kurruskarik ja, ateata dazkaula. Hemen hola iten deu. Bolatxo bat. Vale, hemen bai, bani joa beste bolatxo bat ateatzea. Helatu, eharra, konpota eharra, eta kurruskaria ezin hobe. Noa ju naiz
Torri aionean erekin, mikatxiz lamar, binga, zu gainean. Bale, hau horrela, eta gero ingo deuna da, hemen kurruskari bat, hemen beste bat, eta honek berde pixka berdu, baina gaur ez dugu perexila garriko, Gaur ez dugu perexila garriko. Argina noiz handare, izeko ebak beti jartzezuna da menta. Bueno, mila esker gurekin egotegatik. Zuri, Joseba. Mila esker iten desuna egitegatik, zatik oso garrantzitsua da. Batzuk beharrezkoa dutena, eta zuek ere behar bazue, badakizue, zira neongo azun zain. Eskerrik asko tortzegatik, eta hemen gelditzea guain gorputzak eskatzea egiten. Ados? Agur!